Egunon. Bueno, ongi etorri jogako saio honetara, Naiara Mandaloni deitzutenaz, ikusten dut ja 3 pertsona zauziela itxeroten. Txairu da zue segundu bat Instagramen sartuko naz, Instagramen zuzenekoa egiteko. Vale. Bueno, vale. Beira, 5 minutu lotuten dire klasea hasteko, eta bagoaz apurke taldean gehituten. Orduen, minutu hauek aprobetsatu gureko neukez, jogaren inguruko informazio laburtsu bat emoteko, bale? Bueno, mungin badauz, hainbet joga eskola, horrek esan gure dau, zuen artean jogi eta jogini praktikatzailea asko zauziela. Orduen, niri bai, baina bai badaube bai, jentea inoz joga egin ez dauenik, eta orduen bai guzteko jaten komentatea jogaren bitartez zer lortu gure dugun. Bale? Zuen gorputzetan hausnarketa bat eitea guzteko jaten, eta da, zuek konturetutea batez bere arnasketan atentzioa jarriz, eta gorputzera atentzioa ekarriz, batez bere zelako aldaketeak nabarituten dozu esan, bale? Guk jogan ariketa ezberdinak egiten doguz, ariketak esango dut, baina, bueno, lan ezberdinak egiten doguz, alde batetik ezagunenak asanak dire, edo ariketa fisikoak, gero pranayama edo arnasketea, erlajazioa eta meditazioa, bale? 4 ekingo doguz, ordutxu eskasa da niretzako, baina 4 momentu horretatik pasatuko gara. Garrantzitsuena guretzako kontuten eukitea arnasketea izetan da. Ze ez da egongo asanarik edo ariketa fisikorik arnasketea espaldin bada lasaia. Bale? Orduen, nabarituten baldin badozue praktikan zauzenean arnasketa hor gogortute dauela, orduen ez da joga, pilates deitzu aldotzezue, edo fitnessa edo gure dozuena. Beste geuse bat, guk bilatuten duguna praktikaren bidez, bilatuten duguna da gure 3 kanal energetikoen zabalera da. Guretzako badau kanal zentrala, nadiek deitzuten dotzeguz, susuma deitutakoa, bizkarrezurraren ingurukoa, bertan bizkarrezurrean, ezkerretara ida kanala aukiko gendun eta eskumatara pingala. Bai, hauek batuten direzenean, badakizue Hipokresen farmazietako simbologia hori zelan sugeak makila baten inguruen batuten dire, bueno, hori ayurvedatik, ez, gure medizina edo gure osasune sistematik hartute dago. Bueno, horrek batuten direnean, hau da, alboko kanalak dekogun estresa gaitxik, edo janarien gaitxik, edo ikusten dugu zen gauzen gaitxik, edo entzuten dugu zen gauzen gaitxik, distorsiona egiten direzenean, susumaren inguruen edo bizkarrezurraren inguruen batu egiten dire. Eta horreri deitzuten dutxegu txakrak, bale? Rueda edo gurpi energetikoa. Jogaren lana, guk bilatuten dugun lan bakarra da, horrek korapilo horrek, soltatutea eta barrero ere paraleloan jartzea 3 kanaloiek. Bale? Horretarako da guk egiten dugun lan guztie. Inpaktoak hainbeste geuzetan deko. Gorputzean nabarituko dugu, lasaitasunean nabarituko dugu, baina atentzioa beti 3 kanaloietan ipiniko dugu. Eta gero, gogoratzea ni zuekaz ez nahuela, orduen zuen gorputzek ez dotaz ikusten, orduen kontuan dizibiltea pertsonalki bakotzak nabaritu deiela beran limiteak, baina baita bere beran kapazitateak zeintzuk direzen, bale? Ze gorputz bakotza ezberdina da. Eta nik danontzako gitxi gora bera klase berdina ingo dut. Dinot gitxi gora bera, ze momentu batzutan aurrerago eingo dut. Ordu, zuk ikusten baduzu aurrera pauso hori emon ezin duzule, atzean, nik beti erderaz esaten dut, con humildad, bale? Eta berton lotuten daz, eta helduko da garaie aurrerantza joateko. Ez dakit beste zer, bueno, listo, ikusi dut ja jentea sartuten doala, así que esertzen joango gara, itxeroten dugun artean, 2 minutu txulotuten dire oinekarren. Beste zer, lan garrantzitsue. Yoga praktikatzen baldin badozu, beste eskola batzuten praktikaten badozu, ahaztu.
nigaz barriro hasiko zara. Bale? Ze eguzkiaren agurra nik adibidez aldatu iten dut. Eta orduan, erderaz esate dut, desaprende para volver a aprender. Askotan hau saioagoa izetan da. Bale, ikusi dut ja sartuten zauzalea, nonok be komentarioak eta izten dauzela, ongitorri, bego. Bueno, esertzen joango gara. Seguruenik, parte hau izango da gehien kostaten daskune. Esertzeko. Errez emoten dau, esertzeko posizioa, behitu, nik gonbidatzen zaituet guk meditazio posizio ezberdinetekuz. Gonbidatzen zaituztet, zirazana sortzeko hau da. Orpoa, genitalatara ekarten dozu, eta beste hankea orkatile, atzeko aurreko orkatile eta atzekoa bat gitxi gora bera linean dauz. Ez izu zapaldu, hau zuk asana ditzuten dutzegu, zostantzean denporatxo baten ostean, beko hanka lokartu iten da. Bale? Posizioa, hemen eroz ez pasauz, kojinek, almohadak, mantak eta jarri aldozuz, askotan belaunak goien lotuten diren, zero frustrazion, kaderak irekitzeari gonbidatzen dutzegu, eta hau da asanaren posizioa. Asanak esan gure dau, esertzea, asentamiento. Orduan, zelan esertzen zaran adituko dugu. Atentzioa ipiniko dugu, pelbisaren atzeko ezurretan, izkioiak, ipur masailetan dauzenak, eta horrek gure baduzu be hartu, ipur masaila kanporatu, eta ipur zuloa nabaritu behar dozu, kojina edo tako baten ganean, hori ez dut esan. Hobeto izango da, tako baten gainean esertzea pelbisa gorantza ekarteko, eta holan belaunen gainetik jarriko dugu. Bale, ipur zulotik perineoa, muskulatura hori nabarituko dugu bebai kojin edo takoan gainean, eta gero ja genitalak hor libre egongo leikez. Bale? Bueno, hortik, posizioa hartzen joan, apurbet mogidu egingo dugu, asko igual altza berri zauzea, apurbet mogiduko dugu, baina ez mogidu mogitzearen, baizik eta mogidu sentidutearen. Zelan dekoten, zintura eskapularra ditzuten dutzegu aldarri oneri, baita be zintura pelbikoa, eta kraneala bebai. Bale? Eta apurke lotuten joango zara, begiak iztera gonbidatuko zaitut. Eta badakit zer astu dazten lehen. Komenta ditudan 3 kanal horiek, erdikoa bizkarrezurra, ez dozuz begiek hiri beharre, entzuteagaz nahiko izango da. Erdikoa bizkarrezurran inguruen, eskerrekoa ida, bizkarrezurran paraleloan, eta eskumakoa pingala, zetako dire 3 zirkuito edo kanal energetikonek, gure gorputzak, energia ezberdinak mobilizatzen dauzelako lurreko amalurran energiak, eta horretarako perineoa, ipurziloa eta emakumeen kasuan, vagina, lasai, sentidu behar dugulako, amalurran energia bertotik sartzen dalako, eta kanole horietatik gorontz etorten da. Beraz, begiratu izu zelan dekozun perineo alde hori, alde genital hori, tentzinoan nabariten dozun, zabelean ere horrek inpaktuak eukiten dauz, eta ipur masailetan bebai. Batez bere koksis, bizkarrezurreko lehenengo ornoan nabaritu dezakezu. Eta begiratu horrek zelako inpaktua dekon zure ahoan. Konturatu zaitez, ahoa hainkada baten baldin badeko zu aginka egiten ari bazara, horrek azkenean brusismoa sortzarazten dau,
edo goiko eta beheko mandibula horrek banatute badeko zuz. Ahoa eta perinea alde hori batute dauz. Nahi badozu txistua sortuko dugu, mia gure hagin eta hortzen kanpokaldetik mugiduz, txistua sortuko dugu bakotzak, holan txistu bolo bat sortu artean, eta mantendu horra hoan momentu beten txistu hori, eta jarri atentzioa ipurdi zuloan. Txistua tragako dugu, eta egongo dire pertsona batzuk segurunik ipurzuloan ere aldaketa bat nabaritu deureanak momentu horretan. Hau da, glotisa eta ipurzuloa batute dauz. Zer esan gure dut honegaz? Yoga praktiketako ahoak lasai egon behar dauela, beti. Amalurran energia sentiduten dugu gure azpitik, goruntz, baina goien, kosmosa, guretzako shakti edo bestelako energia bat sentiduten dugu, kasu honetan, buru ezur erdian, tope horretan, txikiak ginenean fontanela deitzen zen ezur mugikor horretan, hortxe bortize bat nabaritu dezakegu, nondik shakti edo energia unibertsala senti dezakegu. 3 kanal hauetatik beheruntz. Eta gure bihotzean, bi energia hauek topo iten bere. Jarri atentzioa orain zure sudurraren puntan, eta ia hurrengo 3 arnasketak bai inhalazioa eta bai exhalazioak, hau da 6 guztire, distrakziorik barik zenbatzeko kapasa zaren. Beste 3. Eta azkeneko 3. Jarri atentzioa berriro ipurzuloan, atzean bizkarrezurraren lehenengo ornoa, koxisa. Eta gainetik hiruki bat buelta emon da, sakruma. Oraindik ipurmasaien bukaeran gaude, goruntz. Eta hemendik 7 orno gerrira arte, lumbarrak, zoazen batzen. Eta bat eta bestearen artean, distantzia gehiago nabaritu, goruntz. Guzti hori ahoa lasai dagoelarik eta tentsio gutxirekin. Gerritik, sorbaldatara arte, 12 guztire. Zoazen batzen eta bizkarrezurra gero eta luzeago nabaritzen. Eskapula edo omoplato alde horretara heldu baldin bazara, zure bizkarraren goikaldean, nabaritu hor. Eskapula edo omoplato edo paletak deitzen diegu, horiek nola nabaritzen duzu zen.
Eta hemen arnasa hartuko dugu, alde horretara arnasa bideratuko bagendu moduen, eta sentiduko dugu toraxa zabaldu egiten dela bizkarraren goikalde horretan, justo axilen azpian, hartu arnasa sakon, eta sudurretik bota. Berriro ere, hartu sakon alde honetara. Ahoa lasai dagoelarik eta bota. Sorbaldatara heltzen zarenean, nabaritu edo zenbatu, gero nuka edo ez dakit alde okzipital buruaren behek alde horretara, erderaz nuka euskeraz inoz ez dut aurkitu. Zazpi zerbikalak. Eta hemetik jarraitu goruntz buruaren topera, fontanela, alde horretara arte. Berriro, barrurantza etorriz, nabaritu, nola sentitzen zara momentu honetan. Zein lekutan nabaritzen duzu tentsinoa. Agian eskuetan, begietan, ahoan, sabelean, ipurdian. Eta urez beteko dan edalontzi beti izango bazinen moduen, airez betetzen joango gara gorputza. Horretarako sudurretik hartu eta bota egingo dugu, betetzea oinetako behatzatatik hasiko gara, eta ustea bebai betik goruntz egingo dugu, bale? Así que prestatu inhalazioa eta exhalazioa, hartu eta bota, eta oin bai, hasi arnasez betetan, mantendu hor segundu bat edo bi, eta bota lasai, sentidu betik goruntz doala bebai utzipen edo uspena ustuten garezela. Ez uki prisarik, ez hartu ez botakeran. Eta beste berri bat, hasi. Goian mantendu, 2 edo 3 segundu orain. Eta bota. Botatzerakoan mantendu 2 segundu utzik bebai. Eta azkena, orain ja badakizu etorri sentitzera. Hasi betetzen. Mantendu. Eta bota. Mantendu. Eta utzi arnasa naturalki sartzen hastea orain. Gorputzak badaki arnasten. Ez duzu bultzarik egin behar. Berriro atentzioa zure sudurraren puntan. Eta nabaritu nola sartu eta atera egiten den arnasa. Pentsatu barik, gorputzak badaki arnasten. Eta zure gorputzaren arnasketan atentzioa jartzeko plazer hau sentiduz, hurrengo 5 arnasketak zenbatu egizuz
distraitzen zaren ala ez, konturatuz. Hartu eta bota bat izango leike. Eta parte hartu barik esan dut. Bakarrik atentzioa jarrez. Eta eratu. Nola sentitzen zaren nabarituz. Juizio barik, bardin dotzo, hau ala hau bada, bakarrik sentitzera etorri. Hemen eta orain. Ateratzen joateko, jarri atentzioa soinu edo honetan. Kanpoko soinu batetarantz ateratzen ari zara, berriro hasieratik bukaera arte distraitu zaren ala ez konturatuz. Hurrengo zentzumena dastamena izango da. Zatoz dastamenaren bitartez gorputz fisikoa esnatzera. Ukimenaren bidez, hasiko gara mugitzen. Usaimenaren bitartez, izartzen joango gara, arnasa sakon hartuz. Eta ikusmenaren bidez, begiak irekitzen joango gara, eta mantendu albazela azkeneko 2 minutuak, arnasa hartu sakon, horrela esan gure dut, bestela zabaldu hankak, hartu arnasa sakon. Namaste mudra edo Atmanjali mudra edo keinua, mudrak keinuak dira guretzako. Oneri Atmanjali namaste edo nagusintzako namaskara deitzen diogu. Namaste mudra, ongi etorri berriro egunon guztioi, eskerrik asko horregoteagatik. Eta namaste, hau da, elkarreri agurtzeko modua, namastek esan gure dau, nire barreneko argiak, zure barreneko argia agurtu egiten duela. Hasiko gara, interesgarria izango litzateke azkeneko minutu honetan begiak ixten baldin badituzu, eta zure gaurko praktika hau norbaiteri eskaintzea. Zuk, baldin badakizu, pertsona bati ondo etorriko litzaiokela eta ezin izan dauela hemen egon, eskaini oso zure gaurko praktika. Oso ondo. Bueno, luzatzen joango gara hankak. Kenduko dugu takoa, kojina eukidogune, albo baten. Hankak luzatuko dugu, zaputxuet zabalduten joango gara, izartu bakarrik egingo dugu. Esan dut, badakit hemen jogi eta jogini asko egongo zariela, baina badau jentea ohiturarik estekona. Bueno, luzatuko dugu eskumako hanka, begira horpoa beti lurrean jarriko dugu. Nitzako hau ez da yoga, guk luzapenak pilatuten dugu. Eta hankare, oinaren planta bebai, hor ondo jarrita. Horma baten kontra egongo baleike moduen. Eta eskerreko hanka, eskumako izterraren barrukaldean jartzen dugu. Hor luzatu, beti, gogoratu, guretzako argia bularretik ateratzen da, eta beti irekita sentidu behar dugu. Eskerretarantz joango gara, eskerreko belaunera begiratuko diogu, eta gure kostala, eskumako hankaren paretan sentiduko dugu. Eta hortik joango gara, apurka-apurka jaisten. Hemen lotu behar banaz, hemen lotuko naz. Hanka beti lanean. Baldin badeko zuko jinen bat, edo zeusar, hor bere jarri dezakezu. Bularra, hau ez, hau bai. Orduen, ekarri
Koksisera arte atzeruntz zabaldu begirada begorantza. Eta hemen arnasa hartu. Exhalazioa datorren bakoitzean, sentitzen joango naz, ia hurrengo exhalazioaren bidez, ukondoa jaitsi dezakedan. Beti izten ez baldin bazara. Nahiago dut, goien egotea bularra irekite dauelarik, behan egotea bularra itxita dekosularik. Hor, gizakiaren helduteko gogoak. Eta begiratu haber, eroso baldin bazauz, ezkerreko eskue buruaren atzekaldean jarriz. Zer sentidu behar dut? Ezkerreko alde hau irekiten dela. Saietzak euren artean banatuten direzela. Eta hartu arnasa. Eta agian hurrengo exhalazioan bera hau etorri alnaz. Eskumako eskua ekarri dezaket barrurantza. Haua, hartu arnasa, eta botatzerakoan torsinoa egingo dugu eskumaruntz, eskubiak lurrean jarriko dire, berdin, hemen garrantzitsuena ez da heldutea. Hemen garrantzitsuena da ukondoak flexioan sentidutea, ze ukondoeren bitartez etorriko gara berantza. Lehenengo, sabela izterran gainetara etorriko da. Hortik, bizkarrezura luzatu egiten dut. Ez dut borobiltzen, luzatu egiten dut. Hartu arnasa, eta oin bai, apurka batuten goaz. Erabili ukondoen potentzia beruntz. Hartu arnasa eta bota. Eta hemendik eskuak lurrean jarriko duguz, bultzada txiki bat egingo dutzegu, bizkarrezurra nabarituz nola berak badakien vertikalera etorten. Eta vertikalean gauzenean, konturatu zaitez, torsino bat dauela. Hau da, lumbarrak, dorsalak eta zerbikalak biratute dauzela. Hor, barruko organo guztiak esprimidu egiten duguz. Garbituz, hartu arnasa hemen. Eta botaterakoan, aurrera gatoz, torsinoa soltauz. Oso ondo, guazen eskerretara segundutxo bat. Eta itzuli. Aldatu ingo dugu, momentu beten erditik paseko gara. Eta erdialde honetatik hartu arnasa, eta eskerretara goaz. Hartu, botaterakoan eskumatara, sudurretik. Aber zelan dagoen zure agoa, gora gatoz. Eskerretara. Azkena. Gora gatoz. Eta apur beten aurrean zagatoz. Luze, hartu arnasa, eta borobil, bizkarrezurra goruntz. Izi begiak eta berriro ere sentsazioetara etorri. Bale. Ezkerrekoa zabalduko dugu orain. Gogoratu, beti, orpoa lurrean jarrita egongo da, hanka luze, bale? Hemen ez, hemen bai. Bizkarrezurra luze. Eta lehenengo orain eskumaruntz joango gara. Zertarako ezkerreko alde hau, ezkerreko hankaren parean jartzeko. Hemendik orain gogoratu.
Albadot ukondoa, bestela eskua. Eskua, eskumako eskua, atzean, koxisean, eta hartu arnasa. Agian 3. edo 4. exhalazioan beruntz etorri ahal izango naz. Eta hemendik ere, agian hurrengoan, luzatu dezaket. Eta hartu arnasa. Soltatu torzinoa, guk paribrita esaten diogu. Paribrita janus ersasana izango zana, eta hemendik berantzan ator. Arnasa sakon. Eta berantzan ator. Berriro torzinoan atentzioa jartzen dut. Eta arnasa hartuz, banoa. Bueno, badator, bizkarrezurra. Oso ondo, berriro hartuko ditut, kasu honetan eskerra eskumaren aurrean ipiniko da, eta gora. Eskerrerantza baz. Azkena, aurrera, eta hemendik luzatu eskuak, atzeruntzkoaz, eta zabaldu bularra. Hartu arnasa hemen. Eskueko, atzamarretako jemak, ez da gizena birezen euskeraz, oberton jartzen az, holan, haueketan abil. Hartu arnasa, zabaldu bularra. Bale. Bueno, hasiko gara orduen. Eguzkiaren agurrera helduko gara, orduen zutik jartzeko nik binjasa erabiltzen dut, eta yoga binjasa jogan dauzen eskola pilotariko bat da. Bueno, hemen mendebaldean gehien erabiltzen dena da, ze mugimenduan gaude denbora guztian. Mugimenduan gauzenean zer gertatzen dako burmuinari, asko ez toskula hitz egiten. Ez dutzugu aukera emoten. Horraitzik hemen, mendebaldean gehiago funtzionetan dau binjasa horrek, edo binjasa gure dago esan, edo flow esaten dako bebai, avanzar, poko a poko, aurregakada horrek eginez, da? Loturak eginez. Ez dago estatiko posizio denporal luzeetan jartzerik. Bai, egon behar da estatikoa, ze bestela ez da yoga, baina oso gutxi mantentzen dire, batez bere da flow edo mugimendu sekuentzial horiek jarraitzea, bale? Hori Indian baldin bagauz, barra iten duzkue, zeuren praktikak ez deko horrekin zerikusirik. Hau da, mendebaldeko pertsonan inbenzio bat da burmuinak asko ez hitz egiteko. Baina, bueno, ondo da. Venga, lauan katan jarriko gara. Eta hemendik arnasa botatzen joango gara eskuekin eta enpeine eta belaunakaz bultza egingo dotzegu lurrari eta borobildu egiten dugu bizkarrezurraren batez bere goiko partea. Arnasa bota katua dau. Eta horren alderantzizkoa. Koksisa bururantza ekarriko dugu eta burua koksisera hau behia da, marjaria zana eta bipilar zana. Hartu arnasa. Behatzak barrurantza sartuz, ipurdia orpoetara ekarri eta sabela izterratara eta hortik adomuka esbanazana txakurra buruz bera. Hemen geldik gauzenez, esplikatuko dut gauza importantea. Txakurrak, taloiak, orpoak lurrera heldu nahi deurea, naiz eta ez heldu. Sorbaldak belarritatik aldeendu egiten dira. Eta indarra eman behar diozue zuen eskuei. Eta metik apurka-apurka sato zibiltzen eskuetarantz.
Uttanasana. Flexionatu belaunak, sabela izterran gainetan geratzen dire eta gorantza gatoz, hartu arnasa. Eskuak bularrean, namaste. Oso ondo. Bueno, eguzkiaren agurra ezagutzen baldin badozu, ahaztu. Nik berri bat erakutsiko dizut, bale? Ze orain esnatu berri gaudelarik, apurke gorputza berotuten joango gara. Orduan, eguzkiaren agurra ditzuten badotzat be, ez da izango beran beste, bale? Esterilaren aurrekaldean jarri atzeruntz joaten hasiko garelako. Eskuak bularrean, garrantzitsua, lurra ikutzen duen edozer gorputzeko zati, zabalik eta sustraitzeko moduen egongo da. Orduen, ekarri behatzak gorantza, banatu, ez dakit ikusten dazten, eta txikienetik lodienera behatzak lurrean jarriko duguz. Horrek ja tentsinoa sortzen dau, belaunan atzekaldetan, pelbisan, perineoan, sabelean, soldatu horra purbet. Bale, barkatu aukenduko dut. Berotasunean sartuko gara, hasike behar badozuek enduizu ezarropak orain. Bale, eta eskuak, namaste mudra, eskerra eskumaren kontra. Eta hemen lana dago, ez da lehenengo jaunartzeko argazkietan moduen. Ez, hemen indarra dago, aksilak belanean daude, biceps, triceps, pectorala eta trapezioa. Dana dau lanean gorputzean. Bale, eta hemetik, bagoaz, apurke, hartu arnasa, beste gauze bat, bakatu. Nik arnasa hartu, arnasa bota, eta horrek sortuten baldin badotzulako estres txikitsu bat, kasuripez zeure erara arnastu, bale? Bengo, bagoaz. Hartu arnasa, oraindik ez etorri ekstensioan, gezi bat moduen. Eta arnasa botaz, belaunak tolestu, bagoaz apurke, sabela izterratara ekarriz, eskuak lurrera eta burua lurrean jarrita. Claro, Instagramekoak txartu ikusten duzkezue, baina bueno. Bale, zabaldu egingo dugu orain gorputza. Lehenengo, hankak luzatu egingo dire iskioatatik. Tira iskioak zerura. Eskuak espinillatan. Bizkarrezurrare luze, zabaldu, bultza eskuak espinillatara, eta luzatu bizkarrezurra. Eskuadra eta kartaboia bezala. Hartu arnasa hemen. Gogoratu fontanela buruaren topeak aurrerantz egiten dau, koksisak atzeruntz. Ahoa lasai. Birritan gehiago. Hartu arnasa. Tolestu belaunak, eskuak lurrera eta eskumako hanka luze ekarriko dugu atzeruntz. Luze esaten dutenean, esan gure dut, belaun eta horpoan artean distantzia luzea egon behar dela. Bestela, hau sortzen da, etorri hona, laukia sortuz. Begiratu zoaza, edo muskulo ingleo hauetan dauen muskulo hori, atzeruntz bezartuten da, begiratu zelako ekstentzinoa lortzen duzuen. Bale, bota belauna atzeruntz, eta hor bai zabaltzen dire pelbisak. Bale, eta berdin, bizitzan bi aukera dekuz, bularra itxi edo bularra ireki. Guk bularra ireki aukeratzen dugu, naiz eta lurrera eskuekin beheldu, etorri eskuetko yema de los dedos esaten dugu, eta zabaldu. Eta hemen, okotza guruntzekarriz, tiroides eta paratiroides zalantzen dugu. Eta hartu arnasa. Arnasa hartuko dozu eta barruan utziko dugu. Sartu behatzak barrurantza. Arnasa barruan, tabla edo plantxa edo tripadasana arnasa barruen deku. Eta orain bai, bota, belaunak lurrera, enpeinak lurrera, ipurdia atzeruntz, besoak luze, albadozu bekokia lurrean. Hartu arnasa eta lauan katara barriro. Botaterakoan jarri ondo pelbisa, belaunen gainetan, sorbalda, ukondo eta eskumuturretara. Eta bota katuan hau egin dugu, eta hartu behian
Berriro ere, botakatuan batu pubisa aurpegirantz, eta botakatua koksisa bururantz. Eta hemetik, arnasa hartuz, txakurra buruz bera, arnastu, zenbatu 3 arnasketa hemen. Nabaritu zer nolakoak diren, tentsiozko arnasketak badire, edo arnasketa lasaiak. Bale, eta hemetik, bagatoz orpoak zerur arte ekarriz, belaunak lurrean jarriz, eskumako hanka aurreratu eta ezkerreko atzeratu eta berriro bularra ireki. 2 arnasketa. Ahoa beti lasai, eta hautan asana hankak batu egingo ditugu, eta berriro garrantzitsuena ez da lurrera heldutea, garrantzitsuena da ukondoak lasai eukitea, eta hortik tira eginez batuten gara. 2 arnasketa hemen basauz, hemen nau. Beti eskuak atzetik eta ukondoak lanean. Hemen banau, hemen nau, baina ukondoak beti atzerutz. Zoaz belaunak tolesten, arnasa hartzen, luzatu, eskuak atzean, hankatan deko zuzelarik, luzatu lepoa, sabela izterren gainetan dekot, hartu arnasa, hegoak zabalduko baginituzke bezala, eseri, utkatazan aurkia. Hemetik bultza oinak lurraren kontra, erabili zuen eskuen indarra eta tira gora, eta eskuak bularrera, namaste. Gogoratu praktika hau nori eskaini nahi zenion. Berdina beste hankarekin, bagoaz, in, ex. In, ex. Eskerra atzera, in. Mantendu barruan. Ex. In. Jarri egoki gorputza. Eta ex, katua. In, beia, marxariasana. Ex, biri asana, katua. Azkena, in. Atzera, domuka ez ganasana, txakurra buruz bera. Ex. Orpoa gora, in. Gorputzadera, ex. Eskerra aurrera, eta in. Batu, utanasana, ex. Tolestu, inhalazioan, zabaldu hegoak, in. Bultza, ex. In goian, tabularrera, ex. Soltatu tadasana, mendian, segundu 2. Berriro ere, atentzioa barnerantz. Nola sentitzen dut nire gorputza momentu honetan, hori da garrantzia dekona. Gorputza nola dagoen jakiteko, sudurraren puntan, arnasketan nola dago. Ebakia da, laburra, edo luzea eta oso leuna. Bakarrik begiratu, ez hartu parte hartzera, arnasketa horretan gorputzak badaki, arnasten. Hau da, berak behar duen arnasketa erritmoa oraintxe bertan.
Hartu arnasa. Ahotik botako dugu, A bat eginez, horrela tentsioak soltatuko duguz. Eta bagoaz aldaketa batzuekin. Beraz, nik aldaketak sartzen dutazenean, zuek aurrera pausu hori eman ezin badozue aurrekoan geratu. Eskuak bularrean, apurka-apurka, in, atzera. Bagatoz, toraxa eraman, oinek pelbisa lurrean jartzen dute, guk toraxa daramagu eskuetatik, in, eta luze aurrerantza, ex, luze, utanasana, batutera, ex. Ezkerreko hanka luze atzera, in, eta alba dugu zabaldu, hartu arnasa. Mantendu barruan taula, plantxa. Exhalatzen, belaunak, jarri enpeineak eta hemen saiatu bularra ekartzen. Eta hemetik, kobra txikia, apurbet torsoa irekitzen dugu, oinak lurretik altza eta eskuak bebai. Hor geratu. Hainbeste presio ipurdian soltau. Hartu arnasa, jarri eskuak lurrean, bultza, saiatu bizkarrezurra neutroan ekartzen. Bale, txakurra buruz bera, ex. Luzatu atzeruntz eskerreko hanka, begirada aurrera apurtxo baten eta sorbaldak eskumuturretara aurrerantza gatoz. Eta berriro, txakurra buruz bera, eta saiatu hanka luze zerura arte ekartzen. Belauna, ukondora arte, in. Eta bota, ex. Azkenekoa, in. Eta jarri oina esku artean. Hemendik, eskumako hanka, jarriko dugu esterillaren alde laburraren paraleloan, aurrerantza gatoz, lehengo gudaria, eta botatzerakoan airea, bigarren gudaria, zabaldu apur bat gehiago. Bigarren gudaria. Luzatu, hanka, eroan, gorputza eskerretara, triangelua. Hemen banau, hemen nau, baina beti nahiago, goian geratzea, bularra, irekita dagoenean, hau da hemen egotea, horrela egotea baino. Bale, beti bularra irekita. Arnasa hartu oso ondo. Tolestu belauna, jarri, antebrazo, euskeraz ez dakit, utita pasbako nasana, eta arnasa hartu, bilatzen dugu, diagonala, egokia izatea. Eta begira, atzetik gatoz, hartu arnasa, eta simetrian. Beti flexioan, hartu arnasa, eta atzetik gatoz, simetrian, eta hemetik, luzatu, bigarren gudaria, aurrerantza gatoz, lehenengoa, eta prestatuko dugu hirugarrena, Superman, tolestu behar baduzu eskerreko hanka, hirugarren gudaria. Oso ondo, jarri eskuak lurrean, batu hankak utanasana, eta gorantza gatoz, luzatu, luze sorbalda, luze, gora ekstensioa gogoratu, eta eskuak bularrean. Geratu hor momentu bat, tadasana, beste hankarekin lan egiteko. Isiltasunean, arnasketan nagarituz. Ez bultza eginez. Erderaz esaten da, quien controla su respiración, controla sus emociones. Baina horretarako nabaritu behar dut, ezagutu behar dut, nire arnasketa zelakoa dan. Bale, hartuko dugu zuburretik A zabal hori egingo dugu, exhalazioan, hartu arnasa. Eskuak bularrean, namaste, eta bagoaz, gora eta atzera.
Luze, ekarri sabela izterretara. Eta hemetik, eskumako hanka orain, luze atzera, eguzkia agurtu, eta baduzu, zabaldu hemen atzean bebai. Hartu arnasa, taula. Eta exhalazioan, belaunak, enpeineak begira, ez bazara heltzen, bularrarekin geratu txakurra eta begia egiten, bale? Gu bagatoz, eta hemen kobra txikia. Hankan gora, eskuak gora, bi arnaz, nabaritu sabela lurraren kontra, bi arnazketa. Azkenekoa sakonagoa, eskuak lurrean eta bizkarrezurra neutroan ekarri, txakurra buruz bera. Oso ondo. Venga, prestatu hemen, eskumako hanka luze ekarriko dugu, begirada aurrera eta sorbaldak eskumuturretara, tablara gatoz. Oso ondo eta berriro, atzera. Hemetik gora gatoz bakatu, eta belauna eskumakoa, karri ukondora in. Eta bota ex. Aurrera in. Eta bota ex. Eta aurrengoan, aurrerantza dakarzunean, jarri oina esku artean, jarri eskerreko hanka lurrean esterilaren parte txikiaren paraleloan, eskuaren potentzia erabiliz, gora gatoz, bultza oinak lurrera. Lehenengo gudaria, hemen jarriko maz. Zela sostezo ikusiko. Lehenengo gudaria, kadera biak aurrerantzari daude, eta bigarren eragatoz, zabaltzen. Belauna horkatila gainean. Hartu arnasa eta luzatu bihankak, eraman torsoa, tronkoa. Erdira, eskumarantza, hor jarri eskua aldozun lekuen eskerra gora eta hasi hortik jaisten. Bakarrik bularra aldaketarik espaldin badau. Hau egiten baduzu, orduen ez toste balioten. Nahi haudeko tamen geratutea edo inkluso hemen. Bale, hor zabal beti. Arnasa hartu. Beti arnasa egon behar da asana hauetan. Arnasa espaldin bada lasaia, orduan fitness, pilates, deitu aldiozu. Bale, hartu arnasa, tolestu belauna, antebrazo edo, euskeraztak izan da, luzatu. Eta hemen gogoratu, diagonala lortu behar dugu, titapas bakona asana, inkluso aurrerantu nahi dutenak, behera etorri aldira, paraleloan. Bale, eta atzetik gatoz, in, gezia, ex. Bagoaz, in, kuadricepsa berotuten doa, atzetik, ex, eta azkena. In, erabili potentzia esku eta besoena, ex, eta hemetik luzatu, prestatu bigarrena, hor geratzen gara, oso ondo. Vale, eta hemetik beruntz gatoz, eskerra eskumaren parean, a ber, Instagramekoak, hortxe, batu, eta bagoaz, luze, erabili potentzia eskuena, oinena, gora, ekstentzinoa, eta exhalazioan, eskuak bularrean eta solta, tadasana mendia. Berriro ere, arnazketan nola sentitzen duzu. Momentu honetan hau da garrantzitsuena. Jarri zaitez sudurraren puntan, airean nola sartu eta ateratzen da nabarituz. Taupadak ere arindoa zela nabaritu dezakezu.
Orain ja, apurka-apurka gorputza lasaitzen doan momentuen eta taupadak bere lasaituten dire, arnasketa bere lasaituten da, oin bai, hartu aldugu arnasa sakon, gogoratu edalontzi bat bezala beti gorarte betetuten dugune, eta hori zabaldu egingo dugu, badakizue genitalak eta perineoa zabaltzeko, eta horretara amalurraren energia sentitzeko, gure 3 kanalen bitartez, bihotzera heltzeko, Shaktiaren energia fontanelaren bitartez, bihotzean batuteko. Hartu arnasa sakon. Eta... Oso ondo, bukatzeko, ez dakit tenpora gehiagorik emango doztan, oreka oso garrantzitsua da jogaren praktikan, guretzako barneko eta kanpoko oreka oso batute dauz. Oreka ezberdina izetan da hemisferio baten eta beste hemisferioan, horrek zerikusia deko arnasketarekin, zeren eta egunean zehar fosa batetatik edo soluzio batetatik edo bestetik arnasa hartzen dugu. Raroa izaten da, bietatik bardin egiten dugunean arnaz. Bale, orduan ezberdin izaten da, eskerreko aldea erabiltzen baldin badugu gehiago edo eskumakoa gogoratu. Ida eta pingala ezberdinak dire, hau da alde lasaia, hau alde mugiduagoa. Orduan, gonbidatuko zuet, oreka asana bat egitera, niri gehien guztetan daztena, baina preparazioan ere geratu alzarete. Orduan, eskuak bularrean, eskerra eta eskuma kontra, gogoratu oinak lurrean, atzamarrak behatzak zabaldu, lurrean jarri, sustraitu ondo oinak lurrean, eskumako belauna igoko dugu eta horrez da belauna dantzan, oinak ere lan egiten du. Bultza belauna goruntz. Oina, bultzatuko bagendun bezala, belauna goruntz egiten da. Atzerantza ekarten dugu, orpoa ipurdiruntz eta eskumako eskuarekin orpoa hor gehiago barneratzen dugu. Eskerreko besoa gora, eta nik markadot tximudra. Eta hemetik, nahi dauenak, orpoa eta ipurdia aldendu alditu, nola oinak eskuari bultza eginez. Bagoaz, apurke. Leku finko baten takatu, bagoaz. Eta hor gauzenean, gure baduzu, oin bai, bularrak beheruntz egin deke. Baina natara jasana edo dantzariaren asanan, garrantzitsuena da orpoa eta ipurdia banatzea. Soltau. Mogitu gara portxuet. Beti sentsazioan adi, eskuak bularrean, prisakan abil, 4 minutu dekotaz, Venga, eskerreko belauna gora, gogoratu, belauna beti gora, oinak gora egiten daudelako. Batu, orpoa ipurdian, punto fijo bati begiratu, hemen geratu alnaz. Baina aurrera pausua, zengo zan, orpoa eta ipurdia banatu. Eta hau lortzen dudanean, oin bai, bularra berantza ekarri. Hartu arnasa. Oso ondo, soltatzen dugu. Eta hankak banatuz joango gara. Eskuak bularrean. Igelera, mandukasana, babesasana, badau jentea korpoak ezin dituenak lurrean jarri, trukoa da banatutea. Eta bestela takoak, edo zeusar almohadak eta kojinak eta jarri ditzakegu. Geratu hemen segundo bat, zabaldu bularra gogoratu, ez naiz batuten. Zabaldu, beti zabaldu, 3 arnasketa. Eta apurka hemendik esertzea joango gara. Momentu honetan, jogan erlajazioa egingo gendun, mogidu arazi dugun energia guzti hori, orain gure gorputzetan gelditzeko almacenamiento esaten dako. Izi begiak, azkeneko momentu honetan. Berriro meditazio posiziora bueltatu gara. Eta atentzio guztia
nire oinetan. Itzundu alzara nahi baduzu, Lurrean itzundu alzarete, konexioa ebaki egingo da, oseak lasai. Itzunduta egon alzarete, goruntz begira, eskuak orantza, eta oinak zabalik eta banatuta. Emakumeentzako garrantzitsua da niretzako izterrak banatutea. Tendentzia hau izetan da, oseak, nabaritu hor. Bestela eserita geratu gara, baina tentzioa oinetan, exhalazio bakoitzean sentitzen dugu amalurrak gure gorputza beheruntz gonbidatzen dauela. Hankak, izterrak, exhalazio bakoitzean amalurrak sostenitzen ditu. Sabela, ipurdia, lepoa, bularra lurraren kontra. Sorbaldak, besoak, eskuak, buruezurra ere amalurrak sostenituko dau. Soltatu bertoko tentzioa. Eta hemen hartu egizu. Arnasketa sakona. Haren bidez bota. Eta gorputza amalurraren eskuetan utzi. Hemen eta orain, relax. Bertan geratu alzara. Om Shanti eskerrik asko, guretzako Om Shantiren bitartez esaten dugu. Hurrengo saio batera arte.